Azaz eta Maskak taldearen kontzertuek gau musikal bat osatuko dute Arrangoitzen. Azazek doinu urbano eta poparen arteko soinu malenkoliko eta melodikoak lantzen ditu. Maskak taldeak berriz, energia handiko eta zuzeneko soinua eskaintzen du intentsitate biziarekin. Museo Bikoitza programak urtero artista bat edo batzuk gonbidatzen ditu, museoarekin elkarrizketan proiektu berri bat garatzera, bildumari eta kontakizun museografikoari begirada berriak irekiz. Aurtengo artista hautatuen interbentzioa gaur inauguratuko da Santelmo Museoan, Ainara Elgoibar eta Usue Arrietaren proposamenekin. Tanxugeiras eta Korrontzi taldeek Bilbon eskainiko duten kontzertuak Galiziar eta Euskal Herroen arteko elkarrizketa musikala proposatuko du, tradizioa eta gaurkotasuna eszenara eramanez. Folk garaikidea abiapuntu hartuta, bi taldeek ahots indartsuak, trikitia eta erritmo biziak batzen dituzte, jaialdi giro handiko zuzeneko energetiko batean. Gure zirkoa Bermeora iritsiko da euskarazko zirku ibiltariaren esperientzia herrikoia eskaintzera. Umorea, hurbiltasuna eta zuzeneko artearen magia ardatz dituzten 11 emanaldirekin. Karparen barruan, malabarrak, trapezioa, magia eta musika batzen dira, publiko guztientzako sortutako ikuskizun bisual eta emozional batean. Araba euskaraz jaia Amurrion izango da igandean, taupadak berpiztu lelopean, aresketa ikastolari bultzada emateko helburuarekin. Herriko kaleak euskal kulturaren eta ikastolen arteko elkarlanaren agertoki bihurtuko dira, giro herrikoian eta parte hartzailean. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.